Gaixo, zemuz geha, ondo gogoakin hasteko. Gogoratu otxaiak 14 astelena haste gara entrenamenduakin, Fitguneko Hector Llanose jarritako entrenamenduakin. Eta bueno, urte honetan izango ja 5 entrenamendu, hastian 5 entrenamendu, eta ez zaigu beste idatzen. Egurra ematen hasi berdo. Esan bezala 5 entrenamendu izango ja astelen, astearte, ostegun, ostiral eta igandian gutxi gora era, Gero bariatzen jungoa noiz benka, baina bueno, printzipioz hola planteatzea. Aste hontako entrenamenduak izango ja astelena igeriketa, asteartea bizikleta, osteguna korrika, ostirala igeriketa eta igandia bizikleta eta korrika. Baina guazen astelenakin. Astelena igeriketa. Azteko ingo ditugu bi bider 75 metro, bai? Bi aldiz 75 metro eta batetik bestea 10 segunduko deskansuakin. 75 metro horiek bi zatitan banatuko ditu. 50 metro bat intensiadian eta 25 metro hankak landu. Aurrenengo zati hori bukatuta gero, bigarrengo zatira jungo gea. Hemen inberdeu, 6 aldiz 25 metro. Eta batetik bestea 55 segunduko atxeden hautziko dugu. 25 metro horiek izangoa tete dala tokando tabla. Hanka jarri eta hanka tartian taula sartuko deu eta eskuakin atzien dakaula taula ikutzen saiatu. Aurreko seria bukatuta gero urrengoa pasako gea. Dala 12 bider 50. 12 aldiz 50 metro. Eta batetik bestea 15 segunduko atxeden hautziko deu. Eta asteleneko entrenamendua bukatzeko egingo dugu 1 metro txalupa edo atzeaka, bai, bizkarra landuz. Hemen Hectorre jarri dizkigu ariketa osagarri bezala pesa batzuk itia. Asteartea, bizikleta. Bizikleta egingo dugu 60 eta 80 minutu tarteko entrenamendu bat, bat eta bi intensidadia erabiliz, eta 85 eta 85 RPM revolución por minuto esateana. Hau kalkulatzeko hain berdana 10 segundutan pedaleatzen neon eta pedalada kontatu. 10 segundutan, segun zenbat pedalada eman ditugun, ite dugu hori bider 6, eta emaitza hori izango litzateke, kadentzia edo RPM hori. Osteguna, korrika. 10 minutu bat bi intensidadian, gero pasako gea 3 serie egitea, dala 5 minutuko 3 serie. Hau ingo deu E3 intensidadea, eta gero ingo ditugu 3 minutu bat intensidadea. Serie txiki horiek bukatuta gero, pliometria pixkat ingo deu, eta bukatzeko 5 minutu trostan edo trote esate zaiona. Lasai alegia. Hemen Hector ere bai jarrizkigu, ariketa osagarriak dala kore. Ostiralea pasako gea, dala igerik eta berriz, hemen hasiko gea 300 metrokin, eta izangoa bat intensidadian RB modalitatean dala respiración bilateral, bi aldetaka arnasa hartuz. 3 aldiz 100 metro itia bi intensidadian. Serie batetik bestea 15 segunduko deskanso egingo dugu. Hau dana bukatze deunean 55 segunduko atxeden hartuko dugu eta berriz 3 serie berdinak ingo ditugu. Eta bukatzeko ingo ditugu 4 bider 25 metro 4 aldiz, txalupa moduan eta 10 segunduko deskansua serie batetik bestea. Eta ja, azteko azkenengo egunea pasako ginean igandea, hemen dakau bizikleta eta korrika. Hemen oso argi euki batetik bestea, kirol batetik bestea, 3 orduko atxeden hautzi berdeula. Bizikletan ingo deuna da, 80 minutu bat 3 intensidadian, aldapa moduan, malkartxo izan berdu entrenamendua, eta asteartean bezala revoluzioa edo kadentziak izan berdu 85 eta 85 bitartekoa. Hori bukatzean, esan bezala, itxoen lasai hartu 3 ordutxo pasatzen utzi eta korrika eta jungo gara. Korrikaan hasteko ingo ditugu 15 minutu bat 3 intensidadian. Eta gero pasako gara progresioak egitea, serie progresiboak. Inberitugu 5 aldiz 100 metro, progresiboki, lasai hasi eta azkar bukatu. Eta bukatzeko 5 minutu 0 intensidadian, lasai, pixka berreskuratzen juteko eta hastia ondo bukatzeko. Hau izan da 18 astetako lenda biziko astea, ikuste zuen bezala nahiko lasai hasi gea. Bildurtuta bali mazado este, probatu, ikusi noaino iriste gea, noaino ez, eta bueno, pixkanaka gure nivela hartzen jungo gea. Intensiadiak nola atea jakiteko, triatloia maite dut.eus webgunean dakazue informazio guztia, edo bestela beti esate duen bezala Telegram taldean sartu eta bertan informazio eta duda guztiak argitzeko prestongo gea danak. Besterik gabe, besarka da danai eta animo aurrenengo astiakin.